Hitzez, espero dut inori minik eman ez izana, nire lehen abertu zidatenea eskola zertzen niretzat, ikaskola hain zuzen, eta erantzun duen nirean euskalduna dela. Eta hain zuzen ere horrela tratatu nahi zintuztelan gaur, ama bati batzutan bronka egiten diogu sesioa, esatu, zergatik apuntatu ninduzun pianora ere bai. Baina, hala hartu nahi zintuztelan, maite dudalako emantzioa, baina horrez ere izaten dugu kesa hori. Eta amaitzeko, batean baino, burura etorri zait aspaldi duela urte bertso batzuk egin dituela. Denbora, orain txapurtu behar dute. Baina egin dituela ama eta semea baten arteko elkarrizketa, hizkuntzei buruz. Hegoaldeko eskoletako hizkuntzei jarria. Eta honela dute. Ama nizergak naiz bi hizkuntza lasai hitz egiteko gai. Elebidun egin nahi baitzintudan unai, munduan ibiltzeko kontente eta alai, gaztelaniaz eta euskaraz ere bai, zuretzako onena baino enuen nahi. Ama labezote da bi jakin beharra, askida bakarra, unai bihurrezazu hizkuntza txamarra, sainesteko elurra edo kaskabarra, bakar bat ezote da aukera kaskarra, hobe hartzea xira eta forro polarra. Ama ez dut euskaraz egiten parteka, kostatzen zaiteta, pentsa hizkuntza dela zure bizikleta, askero emanezik dozena bat buelta, gero eta urrunago izango du meta, ertortu egiten baita ganbaran gordeta. Jone soilik erdaraz ikasten dutena, eskolan barrena, haren amak harentzat nahi zuen onena, baina aukeratzean hizkuntza urrena, ondo pentsa bezala zerren nahi duena, ez baitu aukeratzen bakarrik batena. Lau euskaldun eta bi erdaldunen juerga, zein da euren jerga, erdaldunak ezarriz bere hizkuntzerga, euskaldunak ezin du berea kontserba, baina benetan galdu nahi duguna zer da, manera onak edo euskaldun berba. Eta azkena, guztiok bi hizkuntzak ikasi ezean, gu bionantzean, biak dakizkigunok geronen etxean, ez dugu aukerarik izango hitzean, eta hasiko gara erdara hutsean, aurrekoaren lehen hitza agitzean.